25 urte hegoaldeko herrialdeen garapen iraunkorraren alde lanean. Gaur egun Madagaskarren eta Kanbodian dihardugu eta hezkuntzari, malnutrizioaren aurkako borrokari, genero berdintasunari eta ingurumenaren babesari buruzko proiektua garatzen ditugu bertan. Proiektu horiei esker 30.000 pertsonaren bizitza hobetzea lortzen ari gara, zuzenean edo zeharka. Hori guztia 2000 bazkide baino gehiagori, voluntario talde handi bati eta enpresa laguntzaileei esker.